udaltzaingoak zerbitzu goraipagarrien 2 plaka eta 8 domina 18 jendaurreko eskerron eta herritaren 13 aintzatespen banatu ditu. Javier Arbizu, Kontxa Martínez Barreto eta Juli Xafort izanen dira protagonistak aurtengo mapa munditarrak. 2019 ispilua erakusketan Ciudadelan. Udalak harrera egin die Lanuzia Alicante udalerrian egindako Espainiako atletismo txapelketa absolutuan dominaren bat lortu duten kirolari nafarrei. Irailaren 30etik urriaren 7 arte herritarrek hauteskunde orokorretarako hautesle erroldan dauden egiazta dezakete. Nafarroko Gobernuak eta Justizia Ministerioak Iruñako kartzelan bulego judizialaren ordezkaritza bat sortzea adostu dute. Gobernuak Nafarroan Brexitaren inpaktua murrizteko neurriak aurkeztu ditu Madrilen. Nafarroko Gobernuak eleaniztasuna eta Nafarroko aniztasun linguistikoa aldarrikatu du. Exekutiboak bat egin du Europako hizkuntzen egunarekin. Zer doinu du Nafarroak kanpainarekin. Gaurko eguneko titular nagusiak azalduko ditugu. Iruñeko udaltzaingoak zerbitzu goraipagarrien 2 plaka eta 8 domina 18 jendaurreko eskeron eta herritaren 13 aintzatespen banatu ditu. Udaltzaingoak 26.639 esku hartzetan parte hartu zuen iaz 2017an baino 5% gehiagotan eta eguneko batazbestekoa 73 jarduketa dira. Iruñako udaltzaingoak atzo eguerdian egin zuen bere zaindari San Miguel Goiangeruaren ospakizuna. Jada ohiko bilgurtu den ekitaldi instituzionalean non dominak eta aitortza publikoa banatzen baitira. Ospakizuna Ciudadelako armaretoan izan da eta horren bitartez saritu nahi izan da udaltzainek beraiek beste pertsona batzuek eta erakundek egindako lana eta emandako zerbitzuak. Guztira zerbitzu goraipagarrien 2 plaka eta 8 domina. 18 jendaurreko eskerron eta herritarendako 13 aintzatespen banatu dira. Halaber aintzatespen egin zaie azkeneko urtean erretiroa hartu duten 21 udaltzainei. Enrique Maia Iruñako alkate izan da buru ekitaldian eta arekin batera egon dira hainbat ordezkari. Enrique Maiak hitza hartu duenean publikoki adierazi du Iruñako hiri osoak babesten eta aintzatespen duela bere udaltzaingoa. Impunitaterik gabeko gunerik egon ez dadin lanean aritzeko, duen konpromisoagatik. Ereduari dagokionez hurbileko udaltzaingoaren auzo guztietan dagoena eta iruindarrentzat eredugarrien alde egiten da. Gaur-gaurkoz 383 udaltzainek osatzen dute Iruñako udaltzaingoa eta hoien adina batez beste 57 urtekoa da. Udaltzaingoaren egitura 4 sailetan dago banaturik, burutzari laguntzeko saila, koordinazioko eta laguntza teknikorako brigadak, instrukzioko eta herritarrei laguntzeko saila, plangintzako eta bide segurtasuneko brigadak, zirkulazio saila, salaketa eta ikerketa brigadak, eta herritarren segurtasuneko saila, hurbiltasuneko eta prebentzioko brigadak. Azken horretan dago udaltzain gehien, 237 alegia. Iaz, ekintzako koordinatzeko zentroan 120.000 telefono deitik gora jaso ziren eta hoietako 26.669 polizia jarduketak eragin zituzten hots 2017 baino 105 gehiagok. Hortaz eguneko 73 jarduketa egin ziren batez beste. Hona hemen beste datu batzuk. 2753 zirkulazio istripuetan eman zen laguntza, hoietako 154 harrapaketak izan zirelarik. Elkar bizitza arazoak direla eta 4.254 esku hartze egin ziren. 2884 nola bateko laguntza behar zuten personak hartatzeko. Eta zirkulazioa kudeatzeko 6.912 jarduketa, hoietako asko, kirol zein aisia ekitaldiei loturik. Horrez gain, epaileen esku jarri ziren 980 lagun,
delituen ustezko egile zirelakoan. Kopuru hori iazko baino 16% gehiago da. Udal zainburuak proposatuta Iruñeko udalak lehen aldiz eta aparteko moduan eman die zerbitzu goraipagarrien plaka bana jada erretiratuta dauden 2 inspektoreri. Beren lan ibilbideagatik ongi merexi baitute tankera honetako aintzatespen handia. Jose Javier Orzaiz Anso eta Luis Miguel Goñi Sos izan dira aintzatetziak. Biak 1983an sartu ziren udaltzaingoan eta askotariko zereginetan aritu dira kidegoen 35 urte baino gehiagoan. Bestetik zerbitzu goraipagarrien 8 domina banatu dira 3 Iruñeko udaltzainei eta 5 estatuko beste segurtasun indar, kidego eta polizietako kidei. Iruñeko udaltzaingoko Jon Etxanobe, Kaminak, Inigo Labeaga, Akerretak eta Feliz Bilabona iraizozek jaso dituzte dominak, eta gainerako kidegoetako hauek Ruben Muñoz, Ángel Fernández Goñi, Juan Manuel Maroto, Jesus López Palafox eta David González Moreno. Jendaurreko esker honei dagokionez, 18 banatu dira Iruñeko udaltzaingoko eta beste polizietako 18 kideren artean. Zehazki, Iruñeko udaltzain hauei eman zaie jendaurreko eskerrona. Víctor Gómez, Pablo Balda, Juan Armiño, Raúl Pérez, Jorge Zizur, Jesús Alberto Blanco, Ángel Romero, Josu Olivares, Carlos López, Miguel Ángel Armendariz, Santiago López, Miguel Duque Rodríguez, Javier Lizarrondo, Enrique Sobrino eta beste kidegoetako hauei, Xavier Martínez Urroz, Francisco Javier Alonso, Josu Arroyo eta Jose Konde. Azkenik, herritaren aitortza publikoak ere egin dira hainbat esparrutatik udaltzaingoarekin elkarlanean aritzen diren personei baita persona anonimoi ere, beren jarduketa eta ekintza nabarmengatik. Aitortza egin zaio honako hauei: Ramón Arbizu Torrero, Teresa Ezponda Bernardo Fernández, Héctor Ignacio León, Oiane Argia eta persona hauek egindako lana ere goraipatuta. Maria Luisa Corbacho Simón, Iruñako familiako eta lehen auzialdiko 8. epaitegiko magistratua. Carlos Egizabal Villanueva, Iruñako udaleko osasun alorreko idazkari teknikoa, Fermin Bakaiko Abarno, hirigintza eta etxebizitzako alorreko idazkari teknikoa. Maria B. Peret Redin eta Encarnación Ochoa funtzionarioak. David Iriarte Agirre, San Juan de Dios ospitaleko giza baliabidetako zuzendaria. Luis Miguel Tranche, Eulen enpresako arduraduna eta Pedro de Miguel Olaia, Iruñeko udaleko gizarte enplegu babestuko soldadurako lantegiko arduraduna. Javier Arbizu, Kontxa Martínez Barreto eta Juli Chafort izanen dira protagonistak aurtengo mapaunditarrak 2019 ispilua erakusketan Ziudadelan. Javier Arbizu, Kontxa Martínez Barreto eta Juli Chafort izanen dira protagonistak aurtengo mapamunditarrak. 2019 ispilua erakusketetan. Ziudadelan aurten irailaren 26tik urriaren 27 gauzatuko den programan. Iruñan eta Atarrabian. El Espejo ispilua izenburua duen 13. edizionetan Andrei Tarkovskiren Zerkalo ispilua filma aukeratu da aipamen moduan eta ispiluaren metafora hartu da maileguan barnera begiratzeko ariketa bat proposatzeko. Horrela, geldirik izena zuen 2018ko edizioa, geldialdiaren eta ez egitearen 11 moduei buruz aritu zena, osatzera datorra aurtengoa. Xehetasun guztiak kulturako eta berdintasuneko alorreko zuzendari Jorge Urdanozek eta erakusketaren komisario Alexandra Bauresek azaldu dute prentsaurrekoan. Ziudadelan izanen diren bakarkako 3 erakusketa hoietaz gain, Mapamunditarra 2019 ispilua programak beste 2 erakusketa ekartzen ditu Nafarroko Unibertsitate Publikoan eta Atarrabiako Pilategian Andres Galeano eta Roger Omarren eskutik. Eta hori guztia osatzeko zinema independenteko ziklo bat izanen da Iturramako Zibiboxean, urriaren 1etik aintzinera. Post argazkilaritzako lantegi bat Nafarroko Museoan eta aur gazte eta helduei zuzendutako hezkuntza programa bat Ziudadelako mistoen eraikineko lehenbiziko solairuan. Javier Arbizu eskultoren Nafarrako obra bat sortu du in situ Ziudadelako labeko espazio berexi horretan. Izenburuak Severo, eskultura greziarraren estilo soilari eta erromatar enperadoren dinastiari egiten die erreferentzia. Lehenengoa eskulturaren krisi garai batean,
aldigoren baten hasiera ekarri zuena, eta bigarrena gainbeheran ziren enperadoreena, inperioaren berehalakoa erorialdia adierazten duena. Giza anatomiaren puskak bismutuan eginak, hau da unibertsoan desegiten den azken metala. Eskaiola, erretxina eta burdinazko beste pieza batzukin solasean ari dira, lurrean sakabanaturik eta argi fluoreszente batek blaituta. Hala iraganeko zibilizazioei nola gaur egunari buruz ari den osotasun urratu bat osatuz. Mistoen eraikineko lehenbiziko nabean, lehenbiziko solairura Kontxa Martinez Barretok zenbait lan jarri ditu ikusgai, denboraren joanari buruz arakatuz. Esate baterako izenak berriz marrazten ditu bere familia albumeko argazkiak bera jaio aurrekoak. Luze jotzen duen prozesu honetaz aurpegi ezezagunen misterioan barneratzen saiatzen da. Iragana arakatu nahian ere, 7 urteko haur bat gonbidatzen du munduaren jatorria azaldezan. Aurkitutako dinosauru hezur bitxi batzuk abiapuntu. Bideo pieza hau biografia diapositiben sailarekin solasean dago. Zeinan gurdien gainean dauden neska mutilen argazkiak jasotzen dira. Zirkulua ixteko Jo estuve aquí neoi argia dugu berriz ere autobiografiara bidaltzen duena. Guztion artean partekatutako autobiografia. Bigarren nabean Julie Shafford zinemagileak 4 bideo pieza aurkezten ditu. 3 hauetan ura da nagusi. De l'autre côté beste aldean, Le Montagne Noire, mendibeltzak eta La Barque Silencios xalupa isila. Personaiak laku baten uretatik irrist egiten dute edo ibai batean sartuta daude. Halako moduz non haien irudia eta ahotsa gainazalean islatzen diren. Laugarren piezan Hunt egiza izenekoa iratze ostoz jantzitako izaki bat baso mardularen erdian mugitzen da. Baso bilakatutako gizaki horren irudia da. Mapamundistak 2019 sakelako katalogoaren portada. Personen dimensio basatiaren metafora gisa. Bestalde zinema zikloan asteartean, 7 erditan gaur Iturramako Zibiboxean eginen dena 4 film luze izanen dira eta hoietan personek bere inguruarekin beste gizakekin eta lekuekin ehuntzen dituzten sareak lantzen dira. Azkenik Mapamunditarra 2019 bisita gidatuak eskaintzen ditu Ziudadelako 3 erakusketetan eta goizeko zinema saioak lehen eta bigarren hezkuntzako ikastetxetako taldeentzat. Jarduerak debalde dira baina aldez aurretik plazaren erreserba egin behar da. Leku kopurua mugatua da. Ikastetxe interesdunek helbide hontara idatzi behar dute. info@mapamundistas.com. Mapamunditarrak 2019 ekimenak honako hauen finantziazioa du. Iruñeko udala, Nafarroko gobernua, Uharte Zentroa, Nafarroko Unibertsitate Publikoa, Iruñeko mankomunitatea, Nafarroko Museo eta Institut France. Gainera, honako hauen laguntzere bai. La Caixa, Camplus, Antigüedades, Miquelez, Fragment eta Tokiko Jatetxea. Programa osorik ikus daiteke www.mapamundistas.comen. Udala karrera egin die Lanuzia, Alakant, udalerrian egindako Espainiako atletismo txapelketa absolutuan dominaren bat lortu duten kiroli nafarrei. Nafarroako ordezkariek 10 domina lortu zituzten urrezko 6 eta brontzezko 4 eta Grupo Empleo Pamplona Atletiko 4. geratu zen parte hartzen zuten kluben artean. Nafarroko atletismoa intatzetsi da udaletxeko harrera aretoan izan ere 10 domina lortu zituzten nafarrek urrezko 6 eta brontzezko 4. Abuztuaren 31tik irailaren batera Lanuzia Alakanten udalerrian egin den Espainiako txapelketa absolutuan. Dominadun hauek bertaratu dira harrera ekitaldira. Miren Bartolome, Manu Kijera, Ane Petrirena, Nerea Bermejo, Niko Kijera eta Izaskun Turrillas. Enrique Maia Iruñako alkatea izan da ekitaldiburua eta udalbatzako kidek, zein Rodrigo Domínguez Nafarroko Atletismo Federazioko lehendakariak parte hartu duten. Alkateak Nafar atletismoak lortutako emaitza goraipatu ditu, esperokoa zena nabarmen gainditu baitu eta entrenatzaileen giza kalitateaz eta kalitate profesionalaz ere mintzatu da. Horrek lotura zuzena baitu behin eta berriz arrakastatsu izatearekin. Ekitaldiari amaiera emateko atleta dominadunek talde argazki egin dute udalbatzarekin.
Urrezko domina jaurtiketako probetan eta abiadura zein iraupen lasterketakoetan lortu zituzten. Sergio Fernandezek titulua berrestea lortu zuen ondoko 5. urtez. 400 metroko lasterketa esidunean eta gainera, txapelketako marka utzi zioen. Orain, Katarren dago Fernandez bertan izanen baita ostiraletik aintzinera munduko atletismo txapelketa dagokion frogan parte hartzeko eskatzen den gutxineko lortu duelako. Manu Kijera Xabalina jaurtiketako Espainiako txapelduna izan da eta titulu hori batu dio duela zenbait hilabete 23 urtetik berakoen kategorian lortutako absolutuari. Adrian Valles Pertika jauzilariak ondoko 3. urtea lortu zuen. Maitane Melerok ere berretsi zuen 5.000 metroetako titulua, beste 2 atletak estatuko tituluen garaipen zerrenda estrenatu zuten, June Quintana disko jaurtiketan eta Miren Bartolome Pertika jauzian. Brontzezko 4 dominak hauen eskutik iritsi da Niko Kijera Xabalina jaurtiketan, Nerea Bermejo 400 metro esidunetan Izaskun Turrillas gorako jauzian eta Jaiza Sanzek Nerea Bermejok Ane Petrirenak eta Miren Bartolomek osatutako Grupon Pleo Pamplona Atletikoko neskan taldean, 4 bider 100 erreleboetan. Gainera feste froga batzutan 3 atleta izan ziren finalista eta beste 5 finalerdira iritsi ziren. Bakarkako emaitza hoiez gain, Grupon Pleo Pamplona Atletikok 4. postua lortu zuen parte hartzen zuten kluben sailkapen orokorrean. Irailaren 30-etik astelehena, urriaren 7 arte, herritarrek hauteskunde orokorretarako hautesle erroldan dauden egiazta dezakete. Hautesle erroldaren bulegoak bidalitako datuen arabera, azaroaren 10ko hauteskunde orokorretarako Iruñako hautesleak guztira 151.472 izanen dira. Datu hoien ikusita, Iruñan 270 mai jartzea aurreikusi da 23 hauteslekutan, hau da apirileko kopuru bera. Oraingo hauteskunde hauetarako erabili diren datuak dira hiriko erroldan 2019ko ekainaren 27an zirenak. Herritarrek irailaren 30etik aurrera konsultatzen ahalko dute erroldan sartuta dauden botoa eman ahal izateko. Iruñeko udalak hauteskunde araudia betez, astelehenean irekizun konsulta prozedura eta 2 bide izanen dira, telefonoz 010 deituta astelehenetik ostiralera, 8tik arrasleko 7tara, eta larunbatetan goizeko 9:30 eguerdiko ordu 1:30. Eta dagokion aplikazioan sartuta webikoitza.pamplona.es webguneko hasiera horritik. Azkeneko hauteskundetan bezala, erroldako zerrendak ez dira jendaurrean paratuko. Horregatik bide hoietakoren bat erabili beharko da erroldako datuak konsultatzeko eta behar izanez gero aldaketak egin daitezela eskatzeko. Hautesle guztien artetik aterako dira osoko bilkura berexian eginen den zozketa informatiko bidez, urriaren 19tik 23 bitarteko datan, azaroaren 10an, hauteskunde egunean ariko diren 270 maiburuak eta 540 maikideak, eta hoien ordezkoak. Urriaren 23tik aintzinera konsultatzen ahalko da, baitere, maiko kide izatea tokatu den eta zer kargutan prozedura horren beraren bitartez. Bestalde, urriaren 1an gaur, Arrotxapeako udal aretoetan hasiko dira prestatzen azaroaren 10ko hauteskundetarako behar diren elementu fisikoak. Iruñako udaleko gizartaratzeko eta lanera bideratzeko programaren bitartez, hautatutako 4 lagunen talde batek pres utziko ditu berriz ere, hauteskundetarako behar diren 589 hautetsontziak. Datozen asteetan muntatu, garbitu eta zigilatu beharko dituzte. Ondoren, hauteslekuetako informazio panelen garbiketa, konponketa eta antolakuntza lanekin hasiko dira. Botoaren pribatasuna bermatzen duten 150 kabinak prestatzeko eta egun horretan beharrezkoak izanen diren 100 laguntza mailak prestatzeko lanak ere. Nafarroako gobernuak eta justizia ministerioak Iruñeko kartzelan bulegos judizialaren ordezkaritza bat sortzea adostu dute. Migrazio politiketako eta justiziako kontseilari Eduardo Santosek eta justiziako jarduneko ministro den Dolores Delgadok hitzarmena sinatu dute. Madrilen eta horri esker Iruñeko kartzelan bulego judizialaren delegazioa sortu ahal izango da. Hitzarmena barneko jarduneko ministroak Fernando Grande Marlaskak ere berretsiko du eta horren helburua da espetxe horretako
presoekiko zerbitzua hobetzea. Bulego judizialaren delegazio berriarekin administrazioaren eta presoen arteko komunikazio hobetuko da, funtzionarioen garraio kostuak aurreztearekin batera. Zehazki 2018an 284 joan etorri egin ziren espetxera soilik jakinarazpenak egiteko eta 2019ko abuztuaren 19 bitarte 182 joan etorri egin dira. Bulego judizialaren delegazio berria Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiaren mende egonda eta 2 funtzionario izango ditu. Era horretan epaitegietako eta auzitegietako jakinarazpenak, errekerimenduak, zitazioak edo deiak bezalako izapideak arindu ahal izango dira. Halaber, barnekoen agertzeak erraistuko ditu bideokonferentzien bidez eta askatasun aginduak naiz bestelako erabaki judizialak gauzatuko ditu. Aldi berean, zigorraren likidazio proposamenak eta presoek aurkeztu nahi dituzten espetxe errekursoak organo judizialetara bidaltzeaz arduratuko da. Bulego berria sortzeko, Justizi Ministerioa konpromiso hartu du langileen plantilla onartzeko. Barne Ministerioa berriz bulegoak eskura jarriko ditu eta Nafarroko gobernuak kudeaketa sistema abian jartzeko gastuak naiz nominen ordainketa bere gain hartuko ditu. Instalazio jada sortuta dago beste kartzela batzutan eta era horretan, justiziako funtzionarioen joan etorriak saiestu eta presoi berehalako zerbitzu eta zerbitzu hurbilekoa eskaini ahal izango zaie. Gobernuak Nafarroan Brexitaren inpaktua murrizteko neurriak aurkeztu ditu Madrilen. Herritarrekiko harremanetako kontseilaria Ana Ollo Uhaldek Madrilen adierazi duenez modu bateratuan lan egin behar da Nafarroan Brexitaren efektuak arinduko dituzten neurriak ezartzeko. Herritarren eskubideen galerari eta erresuma batuarekiko merkataritza harremanetan Nafar enpresei eragingo dieten muga zergen politika berriari aurre eginez. Kontseilariak Europar Batasunarekin lotutako gaiei buruzko konferentziaren 61. bileran parte hartu du. Gobernuko departamentuak Nafar enpresekin eta entitatekin koordinatuta garatzen ari diren lanen berri emateko. Gobernuko lehendakari orde eta lehendakaritzako gortekiko harremanetako eta berdintasuneko ministro Carmen Calvo buru izan duen bilera honetan, Ollo kontseilariak 2018az geroztik Nafarroko gobernuko departamentuen ekintza gidatu duen koordinazioa nabarmendu nahi izan du. Kontseilariak gogoratu duenez egoerari aurre egiteko lehenengo neurria izan zen Brexitaren behatokia abian jartzea. Eta honen bitartez, modu personalizatuan informatu eta hartatu dira erresuma batuarekin merkataritza jarduna duten Nafar enpresak. Ollok halaber zenbait sozietate publiko eta pribaturen bitartez gobernuak abiarazi duen finantzaketa ildoa aipatu du. Erresuma batuarekiko zuzeneko zein zeharkako merkataritza harremanak dituzten Nafar enpresei epe labur eta ertaineko laguntza emateko. Tresna osagarri gisa, Nafarroko gobernuak enpresen autodiagnosia egiteko debaldezko tresna prestatu du. Brexitaren aurrean duten esposizioa neurtzeko eta enpresendako bonuak kaleratu ditu. Brexitaren inpaktuari buruzko konsultoretzak diruz laguntzeko. Bestalde, Ollo kontseilariak Brexit gogor baten gehien kaltetuko lirateken Nafar sektorei buruzko gaiak planteatu ditu. Automobilgintza eta nekazaritzako elikadura sektoreak aipatu ditu nagusiki. Produktu galkorren esportaziori arreta berexi emanez, muga zergekin, merkataritza barrerekin edota osasun kontrolek naiz mugako tramiteek eragindako atzerapenekin lotutako gaietan. Esparru horretan kreditu hildoak eta antzeko neurriak abian jartzeko aukera aztertzea planteatu du erresuma batuarekiko merkataritza eragiketak segurtatzeko, edota fast track bitartekari bat ezartzea merkantzia galkorren garraioak beharrez bezalako atzerapenak jasan ez ditzan. Europar finantzaketa aipatu du eskualde naiz toki mailan gauzatu beharreko ekintzei dagokionez eta globalizaziora egokitzeko Europako funtsaren esku hartzea eskatu du lanik gabe geldi daitezken langilei laguntza emateko. Halaber kezkatuta agertu da herritarren eskubidetan gerta daiteken murrizketaren aurrean, bereziki osasun eta gizarte laguntzetan. Une honetan ia 1.500 Nafar bizi dira erresuma batuan, eta 5.000 britanar baino gehiago Nafarroan.
Azkenik tituluen akreditazioa aipatu du, baita Erresuma Batuko zenbait medikamentu inportatzeko aukera ere. Horniketarik ezak gertatzekotan edota Europako lan mugikortasuna sustatzen duen EURES sarearen egoera izan ere, Nafar lansarearen bitartez kudeatzen den arren jarraibide berriak izan ditzake Erresuma Batuarekin kudeatzen ari diren eskaintza eta eskaerei buruz. Haren hitzetan, une honetan Erresuma Batua Nafarrotik esportazio gehien jasotzen dituen 6. herrialdea da. Azken hilabeteotan gutxitu diren arren oraindik ere balantza komertziala oso positiboa da. 370,5 milioi euro 2018ko urtarriletik urrira bitartean. Bukatzeko argi utzi du Nafarroko gobernuak lanean jarraituko duela enpresen eskubideak defendatzeko eta kaltetuak izan daitezken Nafar enpresei informazio erabilgarri guztia helarazteko. Nafarroako gobernuak eleaniztasuna eta Nafarroako aniztasun linguistikoa aldarrikatu du. Exekutiboak bat egin du Europako hizkuntzen egunarekin zer doinu du Nafarroak kanpainarekin. Gobernua Europako hizkuntzen egunera batu da hizkuntzen ezagutzak eta eleaniztasunak duen balioari garrantzi emanez eta horrek Nafarroari gehitzen dion balioa azpimarratuz. Horren kariaz, exekutiboak zer doinu du Nafarroak como suena Navarra deritzon kanpaina abiarazi du. Nafarroko herri eta hirietan entzuten aldiren hizkuntzen aniztasuna gizartearen aurrean bistaratzeko xedez. Kanpainaren informazio estan informatiboan ibili da Iruña, Leitza, Otsagabia, Zangoza, Lizarra eta Tuteran. Kaleko ekintzekin batera kanpaina irratietan, telebista autonomikoetan, prensa idatzien eta sare sozialetan ere zabaltzen ari da. Leku guztietan Nafar herritarrek gustoko hitzak esamoldeak eta atsotitzak adierazi ahal izan dituzte hainbat hizkuntzatan euskaraz, gaztelaniaz, arabieraz, portugaleraz, ukrainieraz, alemanieraz, frantsesez, katalanez, errusieraz, txineraz, finlandieraz, italieraz, kaloz, kitxuaz edo berberez. Ahots horiek guztia kanpainaren bideo nagusia osatzeko erabili dira. Kanpainari buruz, herritarrekiko eta erakundekiko harremanetako konseilari Ana Ollok nabarmendu du Nafarroan zorionekoak garela bi hizkuntza propio izateagatik gaztelania, munduan gehien mintzatzen diren hizkuntzetako bat eta euskara milaka urteko iragana eta etorkizun garrantzitsua dituen hizkuntza. Horren harira adierazi du Nafarroa gizarte anitza eta plurala dela gure komunitatean entzuten diren hizkuntzetan ere. Esperientzia honek hizkuntzan aniztasun hori ezagutzen lagundu digu, izan ere herritarrek hizkuntzen garrantzia aitortzen dute gizarte gisa, aberasten gaituzten elementuak diren aldetik. Hizkuntzen Europako eguna 2001 urtean sortu zuten Europako Batzordearen eta Europako Kontseiluaren ekimenez, eta 57 herrialdetako 800 milioi persona ordezkatzen ditu. Urteurren horretan irailaren 26an kontinente bateko hizkuntza aniztasuna ospatzen da hots, Europako 200 hizkuntza propio baino gehiagorekin. Lainoak eta ostarteak goiz partean arratsalde gau partean berriz, lainotxoago geratuko da zerua eta baliteke euri egitean noizbehinka. Eguerdi aldera haizea iparraldetik finkatu eta egunaren bigarren zatian indartu egingo da. Temperatura maximak nahiko igoko dira. Asteazkenean zerua tarteka lainotxo egongo da eta noizbehinka euri egingo du. Gauean eguraldiako hobera egingo du. Iparra haizea indarsu ibiliko da, arratsaldean indarra galduz joanen da eta gauean aldakor ibiliko da. Temperatura minimoak gutxi jaitsi eta maximoak nabarmen jaitsiko dira. Iruñeko udaltzaingoak zerbitzu goraipagarrien 2 plaka eta 8 domina 18 jendaurreko eskerron eta herritaren 13 aintzatespen banatu ditu. Javier Arbizu, Kontxa Martínez Barreto eta Juli Xafort izanen dira protagonistak aurtengo mapa munditarrak. 2019 ispilua erakusketan Ciudadelan.
Udalak harrera egin die Lanuzia Alicante udalerrian egindako Espainiako atletismo txapelketa absolutuan dominaren bat lortu duten kirolari nafarrei. Irailaren 30 urriaren 7 arte, herritarrek hauteskunde orokorretarako hautesle erroldan dauden egiazta dezakete. Nafarroko Gobernuak eta Justizia Ministerioak Iruñako kartzelan bulego judizialaren ordezkaritza bat sortzea adostu dute. Gobernuak Nafarroan Brexitaren inpaktua murrizteko neurriak aurkeztu ditu Madrilen. Nafarroko Gobernuak eleaniztasuna eta Nafarroko aniztasun linguistikoa aldarrikatu du. Exekutiboak bat egin du Europako hizkuntzen egunarekin. Zer doinu du Nafarroak kanpainarekin.